Idoia Besada eta Xabier Artola. Hirugarren urtez jarraian, Idoia Besadak eta Xabier Artolak irabazi dute Euskal Herriko dantza txapelketa. Hendikan pixka sinistu gabe gaudela esango nuke, ez azkenen lanketa handia daukan gauza bada, urte asko dia ebai onta, ordu desente sartzen nahi ganak eta ametsi bat, ez? Igual, hasiera baten planteature ingo ez denun gauza bat, pixkanaka, lortzen jungeala eta, azkenen sinistuko ez genuen hori, lortu dugu. Ez da lehenengo aldia, baina, azkenen dana dia espezialak orduan aurre, lehenengo aldia izango bazan bezala, holaxe. Ez, hau ez da bate egoikoa esango nuke, egia da, urtero beti txapeldun bat ateratzeala, baina okerrezpan 2007 izan zen azkeneko bikotea 3 aldiz irabaztea lortzea, 3 aldiz segidan irabazizuna, eta ordutikan, Idoia ebai beste 2011 eta 2012 ibilizan irabazizula, ia 3. irabazizun da azkenen etzun lortu, eta oain nekin, behingoz lortu dugu, eta zaila, benetan berez gauza zaila, oso lan handikoa. Nik ez dakitzein da horren klabea, egia da, 3 aldiz irabazi duela, baina onta ez dela ohitzen bat, ezinezkoa nik uste onta ohitzea, errespetu handia sortzen taula bada. Azkenen, urte osoko lana ez, pixkat, emateu azkeneko txapelkota honetan edo garrantzizkona nola da, hor ebaluatzeala dena, eta orduan, zaila, azkenen, hemen dantza, egia esan gustu aiteare, ez da errexea esango dugu, ze azkenen, asko ensaiatu honez, teknikoai oso tentu gaude, eta, azkenen, saiatzega alik eta lasaiena dantzatzen, azkenen, elkarri behi da gaude, eta, beti konexioi edo pixkat sortu, eta, aber, ze ateratzen. Nik uste azkenen dala urtetan itean lana, nahiz eta ez dakit oso ondorez, baina nik uste lana dala gehiena igual bai, eta gero gogo aukitzea aurrea jarraitzeko eta aurrea egiteko, nahiz eta gaizki, urrengo nobeto ingo zuen sentsazio aukita aurrea. Bigarren saria Ane Urruzola eta Iker Sanzentzat izan da. Eta hirugarrena Larraiz Larrañaga eta Amets Amubietarentzat. Irazteko nahiagen geneukan, baina zaila zeon, hor 3 bikote egon duean abintzate, bigarren da lehenengo bikote gehatu gehanak hor zaila zeon, kriston lana inbartzan, danak lan pila indeu, danak etorri geha helburu igualakin da, azkenen zaila zen, baina lortuta, lanak merezi izan du. Urte oson txapelketa guztietan eukitza dugu beti baten bat ikustea juteana eta gu animatzea etortzeana, eta egia da, txapelketa honetan ja lagun guztik ez, dantzatalde ia osoa etortzea, herriko laguna, kuadriakok, eta beste lagun batzuk eta denak familia, eta denak etortzea, ia denak honea etortzea, así que gutzako oso berezia da, babesoi eukitzea. Leheno esan dute bai ez, gurasoi eskaintza dietelako, azkenen behaiek hor daudelako apoiatzen egunero, baita ere Baiejoi, dela gure entrenatzailea, Udaberriko dantzataldeko esango du jefezioa, eta azkenen behak jartzeun gogoa, gurire gogoa jartzegu hortan jarraitzeko eta saiatzeko behin da berriro, eta gero bestetik taldeai, hor daudelako beti etortzeialako taldea, Xabien kuadrilla, hirurako jendea, azkenen ez lortzean giro hoi, superpolita, eta azkenik gaur omenduan pertsona batei, arek asko erakutsi zuten, 16 urtekin behak hartu zuten da asko erakutsi zian, da behai garatei, gaur justo, oain dela hilabete batzuk zendu intzan, da behai, bihotzez behai.